goxo altzatozte ongi pasatzeko prest? Horrela gustatzen zait niri. Aize, hau da jende pila bildu zaretena gaurkoan, Zuek denak basaurikoak altzarete. Batzuk ez! Nik uste hemen denetari dagoela, Zuek eta... Zuek ez aldira Mirri eta Txiribiton. Baina Mirri eta Txiribiton zer egiten duzu zuek hor? Hemen egon behar zarete zuek? Ez. Ni pentsar. Beti hor goian egoten gara, eta ez dugu Euskal Herriko neska mutil guztien antzera, barrebusa ikusi alizaten ez. Gaur ikusi nahi dugu. Hemen jarrita. Hoize, argitzena. Hori ezinezkoa da, zuek hemen egon behar duzu, Ez. Mira, gainera, prestatuta etor gare. Oitartekoa, harto krispetak... Ezinezkoa da, hemen egon behar duzu eta gainera, ezin liteke hemen ez krispetari jan eta ez bokadillori jan. Arrazoi bat, zergatik? Zergatik ezin duzuen horregon? Esate baterako, adibidez, zuek inoiz zirkoan, publiko artean, elefanterik eserita ikusi alduzu, Entzun alduk Txiribiton, entzun alduk zer esategun, entzun alduk zuek, elefante deitu estigu Txiribiton, hiri elefante deitzea bai, baina niri, orain, seguru, ez gara igoko. Eta zu, jirafa. Eta zuek alperrontzi parea, akabo, zuekin ez dut ez jakin nahi. Txirriri deituko diot eta berak egingo dut aurkezpena. Txirri! Kaixo, basauritarrak! Kaixo denoi! Zer deu biziak? Begira, mesede bat eskatu nahi dizut. Mesedea? Begira, Mirri eta Txiribiton bilatzea ezpada, ze hoiekin jai dugu. Pasatut egun gozoa aile bilatzen eta ez dira inon azaltzen. Ez da hori bakarrik. Zer da orduan ba? Begira, gaur zurekin aurkezpena egin nahi nuke. Jakina, poz handiz egingo dut, baina kezkatuan nago bi horiek none arraio egon daitezken. Lasai. Aizu. Ez duzuzu jakingo non sartu diren Mirri eta Txiribiton? Bai. Ea, esaio zuen, nun dauden? Mirri eta Txiribiton, zatozte hona derrepente! Ez eta ez. Ergizena, Beraz, ez eta ez. Beraz, mamorro! Beraz, ez dagoz, lasai, Aquí me dicen que se lasai, respeto bizkate, respeto ba, Ez dago eskubiderik, Jopelas, Txirri! Jopelas, Txirri, barrebutza ikusi egin eginean, merienda dena ekarri diegu, oitartekoa harto krispetak dena prest. Baina, Mirri eta Txiribiton, zuek ez aldakizu, zuek gabe, barrebusa, ez dela barrebusa? Kontxo, hori ere egia da, Gu gabe barrebusa, zerra barrebusa, autozerroa destetik ez, Arrazo, Txiribiton, neskat tuntun horrek ia konbentzituen hau. Iziar, eta sok baldak zuzer zaren, salatari kontagatilu, laukoitza! Mirri eta Txiribiton, ixiar ez da salatari kontakatilu! Ei. Hemen, salatari kontakatilu nagusia, aiz.
Askoz da txirrimir eta txiribitonek hori abestu behar digutela. Nez nik oso gustora entzungo nituzken. Geroago abestuko dizkigute kantak eta izango ditugu makina bat kontu eta kanta. Orain, galderatxo bat egin behar dizuet. Aizue, zuek etxean zer erantzuten duzue maizago? Ai, sisi? Ala, ai, nono. Pentsatzen nuen ez ezko errezago botako zenutela. Ba, gaurkoan zuekin, ai, sisi ez baino, sisi eta Elbi. Arratsaldeon, Basauri. Bueno, gaur, hemen Basaurin gauza Hau, gorbata. Oso ondo. Bueno, gaur Basaurin gorbata. Gorbata. Gaur hemen zerbait polita bat egingo... Sisi. Eman gorbata. Gorbata emateko. Sisi. Azken aldia, Bueno, gaur hemen Basaurin gauza polita bat egingo dugu. Sisi. Baina, sisi, gorbata. Buskatu duzun ere gorbata. Berria zen gainera. Ta nola egingo dut hau? Azken aldia, Azken aldia. Azertuko naiz. Ezketak izer egin honekin. Eta... Azertuko da. Sisi, ondo jarri, mesedez. Sisi, mesedez, ondo jartzeko. Haitxon pizko bat, Sisi. Sisi. Beti, sisik gauza bere egiten du, baina ez kezkatu. Gutxuko duzue. Kili. Kili. Bueno, hasiko gea, ordun. Gorbata ez. Hasiko gera magia egiten. Gorbata. Ez, hau soka bat. Gau, hemen, Basaurin, egingo dugu soka indiarraren trukoa. Eta indioak egiten zuten. Begiratu zuen. Hartuko dut soka, Erori da. Hartuko dut. Eskatu, orain bertan hartuko dut. Oso ondo. Bueno, egingo dugu hemen Basaurin. Ez, sisi. Bai, esan behar dizuet, sisi, euskeraz, ondo hitz egiten duena, baina berak beti. Bai, esaren ordez, beti, sisi esaten du. Bekira, sisi, ondo zaude. Ez duzue? Bai. Bueno, gaur hemen egingo dugu soka indiarraren trukoa. Truko polita eta aregarria. Bota du soka? Aizu, sisik, zu bota duzu soka? Sisik bota du soka? Gauza bat egingo dugu. Ikusten baduzue, lehenbailer hartuko dugu berriz soka. Baina, ikusten baduzue, sisik hartu nahi duela berriz soka, oiuka egin ozenki. Ados? Bale? Soka indiarraren trukoa. Sisi garata. Ez soka. Soka indiarraren trukoa. Musu bat. Soka indiarraren trukoa. Sisi.
Sí. Berak bota du soka. Azken aldia, Musu bat, Hartuko dugu berri soka. Oso, Bueno, orain, adieraziko dizut nola egin behar duzun. Begira, soka. Soka zure mokoarekin hartu behar duzu. Bai. Eta ordu, gero, konzentratuko zea. Bai. Eta soka, tente, geratuko da. Ondo? Bai. Presaude? Bai. Bat, bi, eta orain harrapatu soka. Eta hiru. Pun. Oso ondo. Eta batez ere orain ez askatu soka. Ez askatu soka. Ulertu duzu? Sí. Begira. Bai, baina... Ez askatu soka. Berriz, Bai, bat. Bi, eta orain, hiru. Bueno. Sí, ez askatu soka. Bueno, orain, konzentratuko zea, presaude. Baina sí. Bai, baina soka askatu guzu. Askar ingo dugu, hartu soka eta pres. Venga, ba, Orain, konzentratuko zea. Eta orain, hiru arte kontatuko dut, eta deno artean putz magikoa sokari egingo digu, bale? Baina hiru arte kontatzean, Bat, bi, hartu arnaza eta hiru. Sí, presaude. Orain, konzentratuko zea. Ba. Wow! Sí. Txanola! Osando, sí. Kontuz! Sí. Bueno, eta orain, sí. Gorbata ez. Sí. Ai, sí. Mesere. Sí. Ai. Sí. Beno, beti zai egoten naiz une hau iristeko. Jolaserako gogoz altzaudete. Nik izugarrezko gogoa daukat gaurkoan, beraz egin dezagun tita batean, txikitxekora. Hemen datoz gurasoa. Pagaxi arratxaldeo, dongetorri. Arratxaldeon guztioi eta ongi etorri. Kaixo Mariaje eta Natalia, zenuz, nongo tarra zaituztegu? San Miguelokoa. Ia, eta nik zera jakin nahi dut, Natalia, gaurkoan. Baldin eta irabazten baduzu, opari bezala, ze prestatu behar diozu zure amari? Jateko denetari duen merienda bat. Zeinen ongi, eta nik gonbidatuko nauzu bide batez? Bai. Bai, hoxe, bueno, ba ongi etorri, eta eskarrik asko etortzagatik. Bigarren bikote ezagutu dezagun, hemen ditugu Peio eta Bittor. Kaixo, arratsaldeon. Kaixo. Ia, Peio, esaiguzu, zuk zure aitari ze prestatuko diozun baldin eta irabazten baduzu? Txuleta bat. Txuleta bat, ez urreta guzti ez da behar da bezalakoa. Bai. Bai, hoxe, eharra jaungo da gura. Bueno, ba, ongi etorri, eta ia zer egiten duzen eta txuletarik jaten duzun, bai? Bai. Ongi.
Kaixo, hemen ditugu Imanol eta Nerea bikote arroxa. Nerea, zuk zeu pari egingo diozu aitatxori irabazten baduzue? Txokolatezko pastela. Txokolatezko pastela badenetarik dugu. Akaso irabazten baduzu ez baduzuen nik guztietara apuntatuko naiz, Ongi etorri zuei ere, Eta ikusi dezagun, hain goguko duzuen bideo hori, zatozte txikiak nigana, eta hurbildu zuek elkarri. Kuku! Joaita hau berandu? Iraita 52 urte ditu. Bilbon egiten du lan, eta euskara ematen du. Bere ikasleak asko ikasten dute. Ama Maria Jesus deitzen da. Instituto batean egiten du lan, filosofia ematen du, baina hori ez daki zer den, azaldu beharko dira. Nire aita Imanol deitzen da. 36 urte ditu. Eta etxeak egiten du, baina ez dakit kasko gabe edo kaskoarekin. Nire aita eta nire egon ginen mendigoa bajatzen eta nire aitak ipurdiko bat hartu zuen. Nik etxean bihurrikeriak egiten dituenean nire aitak horrelako aurpegiak jartzen du. Nire ama egun batean, arroza prestatzen zegoenean, armariotik azafrana atera zuen, baina lurrera jauzi zitzaio eta lurrea horia geratu zen. Orduan ni barre egin nuen. Aizrue, bani txakur bat eskatzen diren nire gurasoei, baina ez dira ekartzen. Nik nire aitari ere eskatzen txakur, baina ez dit ekartzen. Nik ere nire gurasoei txakur bat eskatzen nire, baina ez dira ekartzen. Mesedez, txakur bat, txakur bat, txakur bat! Nire aitagun baten txikitan kartera bat hartu zuen eta bilete bat hartu, eta apurtu zuen eta balkoiti bota zuen, eta gero aitit eta mama esan zuten, Imanol! Nerea, guazen barre guzera! Entzutu du, makina bat kontu, eta haizue, txakurrak horrela eskatuzkero, ze asmo duzue? Ez da pentsatu ere. Ez da pentsatu ere? Pentsatuko dugu. Bai? Eta zuk, bitxo? Ez duzu uste? Bueno, gaurkoan txakur kontuak utzi eta berotzeari ekin behar diogu, beraz zoazte zuen lekuetara, beroketa ariketak egin behar ditugu, eta horretarako gure dantzariak behar ditugu, eta zuek ere altxa guztiok, badugu premiarik eta deno pixka bat gorputz hori berotzen. Nahi duzuenean, txikitxokoa! Zoazte zuen lekuetara, pilota bila izeneko jokua egin behar baitugu dita batean. Presta altzaudete guztiok? Badakizuen launa pilota more bildu behar dituzuela, txandaka, eta gurasoak hasiko dira, nik bat bite hiru esandakoan. Nahi duzuenean, bat, bi, eta hiru! Beraz, kasu honetan, azkena bikote hori heldu denez, 0 kilometro bikote horiaren zat, txalo bat, kilometro bat bikote arroxaren zat, eta 2 kilometro bikote berdearen zat. Eseri zaitezte, lasai, patxaran jarri, eta bigarren probak abestia osatu du izena. Proba honetan, hemen nire ondoan ikusten duzuen hau, elementu hau, bueno, ezagutzen duzu denok, ez? Aitor Furundarena, txalo handi bat! Berak, abesti bat abestuko digu, eta gurasoek erne egon beharko dute, galderak abestiaren hitzei buruzkoak izango dirata. Prest zaudete guztiak? Imanol, zurekin hasiko gara, Vale. Bina galdera, nahi duzunean, Aitor. Ezagutzen alduzue furra abestia? Ieba! Furra, fandangua, hortxe duzu fandangua, geure gustukua, hortxe
hortxe duzu fandangua geure gustukua. Gaur goizian jekin aizu more honian, tanke bat topatu dut neure kafesnian. Ez dakit zer daukagun bake ala gerra, baina nik bada espada egin dut bukerra. Beno, Imanol, zenbat informazio momentu gutxin, Bai. Nola jaikin ez gaur goizian? More honean. Bai, hoxe, zuzena! Eta zer topatu dut nire kafesnian? Tanki bat. Tanke bat! Bai, oso ongi! Ba, jarrai dezagunia bitortzuk aurreko lagunak Imanolek bezain ongi egiten duzun, Ja. Furra, furra, fandangua, hortxe duzu fandangua geure gustukua. Hortxe duzu fandangua geure gustukua. Zerbait egitekotan zuzen eta artez, zorri bat garbitu dut urpistola batez. Orain galdurik nago, beldurrez bete eta muniziorik gabe gelditu naiz eta. Ia, Bitor, zer garbitu dut urpistola batez? Zorri bat. Zorri bat, oso ongi! Eta zer gabe gelditu naiz beldurrez beteta? Zer gabe gelditu naiz beldurrez beteta? Muniziorik gabe. Muniziorik gabe gelditu naiz eta, hoxe dio, oso ongi! Bikain, azkar errepasatu duzu. Ja, Mariaje, prest! Aitor, nahi duzunean. Furra, furra, fandangua, hortxe duzu fandangua geure gustukua. Hortxe duzu fandangua geure gustukua. Neure arma bakarra dut akorde oia, auspoari eraginez dirudi lehoia. Eskua jaten badit honegin dezaion, Cervantes iolakorik gertatu zitzaion. Zein da nire arma bakarra? Auspoa. Beste aukera bat emango dizut, gertu ibilizarata. Ez dakit. Akordeoia zen, akordeoia. Koskarreko bat amatxori. Oixo, oso. Ja, beste bat, eta dijoa. Auspoari eraginez zer dirudi? Ba, puzkerra. Ez, lehoia dirudi. Beste kaskarreko bat, emaiozu, Natalia, Amari. Bueno, horren arabera, kilometro kontaketa egin behar dugu. Kasu honetan, talde horia pixka nahastu zaigunez, kilometrorik gabe geratu zaigu 0 kilometro. Talde berdeari pixka da geixo kostatu zaion arren, 2 kilometro lortu ditu. Eta talde arroxa berriz, ikeragarri abila etorri zaigu. Beste 2 kilometro! Urrongo probara egin behar dugu. Soka saltoa! Dakarkigutela gure soka, eta leno zizi sokarekin jolasean ibili bazaigu ere, guk ere egin nahi dugu jolasean. Datozela gurasoak, jarri zuen lekuetan pronto, eta behingoz jakingo dugu, furunda zenbat urtekin ezkontzen zaigun. Ja. Ni ez, Bai. Apa, Mariaje! Aita ama zenbat urtekin ezkonduko naiz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, eta Oso ongi, oira suina daukazuna. zenbat urtekin ezkonduko naiz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, eta zenbat urtekin ezkonduko naiz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, eta Oso ongi, mi esker rolatzuka noria, mi esker. Zenen ongi aritu direne, segura soarinak dauzkagun. Kilometroak eman behar ditut, eta guztiek 10 salto egin dituztenez, 2 kilometro talde horiarentzat, txalo batez. 2 kilometro talde berdearentzat.
Hoi da pizioa hori! Eta 2 kilometro talde arroxarentzat! Eta nik uste gaurkoan kilometroak onela geratu zezkigula. 2 kilometro talde horiarentzat, 5 kilometro talde arroxarentzat, eta 6 kilometro talde berdearentzat. Beraz, zatozte denak aurrera, zatozte. Sariak eman behar dizkitzu eta gure lagunek eta talde berdeari zorionak eman beharko dizkiegu, baita beste bizi ere bikaina egin dutelako, hemen datoz Txirri Mirri eta Txiribiton, barrezale txartelak, oroigarriak, liburuak, diskak, eta irabazleentzat, Euskal Herriko edozein nekazal turismotan asteburua pasatzeko aukera. Zorionak denoi, eta orain, Aitor Purundarena hemen daukagunez, kaletira batez, aterako gara. Guazen bat! Aulki hori, trampaskoa da. Neuk prestatua. Hemen esertzen dena. Kanka! Gomazkoa. Ikusiko duzue. Zeinen ederki pasatuko dugun. Txiribiton egin. Deituko diegu? Deba, zeno deitu. Txiribiton! Ixo. Badatorrela uste dut. Saiatzen entrenamendu egiten nahi nauk, aulki dantza. Txapela hau? Txapela. Txapelduna, Euskal Herriko aulki dantza txapelduna naizela direzten baitik. Zutz? Nor da Euskal Herriko aulki dantza txapelduna? Nor? Mire. Erronka jarneideak, desafio egin egin niri, niri desafio, ederki ba, Txiribiton, nahi duanean. Ipurdian diegia dauka, galki horretan itxutek. Bine gertu alduk. Bai? Xusto, sorbenetan bine hartu duena? Penaz. Alkiaren erro esan duke. Askar mesedez, txirribulantzia, askar! Urgentementean! Txirribulantzia!
Txirribulantzia beti prest! Txirri, agaxe egin dion aulki gaizto horrek Txiribitoni. Lasai Mirri, nik hau berehala konponduko duketa. Behar bada operazio inberko zaio ebakuntza, Errua aulkiaren aixan da, ezta? Bai. Garbi, Txirrik ondo entzun desan. Errua aulkiaren aixan da, ezta? Mirri, hau oso larria duk, oso larria. Txiribiton grabe zego, motel, grabe zego. Baina lasai, berehala konponduko dut eta. A fastidiarse. Nik ez dut zer egin, Hori aulkiaren kontua izan da, Kitxo! Bai. Zer modu zago, Txiribiton? Hobeto sentitzeaiz? Ostena, motel, ostena. Txiribiton, ere kutsiz? Kompilas! Aiztebeteko kakaplaista ematen duela ematen di! Aiza Mirri, ez zaidak... Txirri! Zer? Mirri, ez zaidak batera egitatzen esaten ari izena, Txiribiton gizajoa zauritu egin duk, hiri irabazteagatik. I baino hobeagoa izan delako aulkidantzan. Eta barre egiten diok, hori etzeko batera ondo. Irabazidik, aulkia urbilago zeukalako. Urbilago, ala urrunago, baina ik ere ez du gauza hondirik erakutsi. Bai, noski, trampa, bai. Ez duk ez hondirik erakutsi. Gainera Mirri, aulkidantza egiten nin neroni ere i baino hobeagoa nauketa. Hara, gainera hori gaur frogatu egingo diat hementxe bertan. Bai. Bai, aulkidik ez txaukau gordea, frotzeko. Aulkia trampazkoa duk. Baina kamila badiagu, hori da, aulkia ordez kamila erabiliko diagu. Ok, Makei. Ok, Makei? Baina, lehen da bizi prestakuntza batzuk egitea komeniko. Beroketak. Beroketak. Beraz, Mirri, hemendik 5 minutura hemen, ados? Ados. Bira ba. Beroketak, ariketak. Joan prestakuntzak egitera. Zaudete. Gero arte. Lagunok oso pozik gaudela aitortu beharrean gaude. Badakizue egunotan eskatu aritu gatzezkitzuela Eurodisneirako bidaia baldin eta irabazi nahi bazenuten, bidaltzeko marrazkiak, olerkiak, txisteak nahi zenuten guztia. Da begira, adibidez, begira ze komiki landua jaso dugun, ikusten alduze. Zelako ordu pila bota dituzten hori egiten. Edo ondorengo marrazki hau, marrazki dotorea, ezta? Hori nahi dugu, zuek ere horrelako gauzak bidaltzea. Bertan zuen izen abizen, zuen helbide eta zuen telefonoa jarriaz. Nora? 9. postakutxa 20.080 Donostiara. Eta sorte honia egokitzen zaizuen bidai zoragarri hauetako bat. Eta orain egin dezagun gure asteroko zozketara. Gure patinete zoragarriak zozketatzeko unea iritsi da. Atera zuen papertxoak, sarrerako papertxoak, eta Nataliari esan behar diot etortzeko zozketa egiten lagun diezadan. Aurrera, Natalia, tapi zenbakia atera itzazu mesedez. Bai, aurrera. 0. Zero. Eta beste bat. Laua. Lau zenbakia duena urbildu da alegila. Eta beste bat atera mesedez, Natalia. 3. 0. Eta 5. 305. Bi zenbaki horien jabeak datozela. Bueno, mila esker Natalia laguntzeagatik, mila esker. Eta orain datozela patinete zoragarriak. Hemen dira, Olatz eta Nuriat gure patinete lagun trebeak, Zeinen ongi biltzen zareten eskak, Bai. Bueno,
Ba, ezagutu ditzagun, nortzui egokitu zaien, zatozte! Dantza pixkat, dantza pixkat, dantza pixkat, dantza pixkat. Dantza pixkat ingo duzu, dantza pixkat, ja. Egin ba? Lotxatu iten dira. Kaixo, a ber, zuen izenak. Nerea. Nerea. Nerea? Nerea? Nerea zara? Bai. Ne, eta nire interatu gabe. Eta zu? Olga. Olga, eta zuek biok hemengoak altzarete? Ni San Miguelekoa da. Ah, eta zu? Arrigorriagakoa. Arrigorriagakoa. Ba, behi da, hor dauden bizikleta hauek, ikuste dituzue, moto hauek, kotxe hauek ikuste dituzue? Bai. Bueno, ba, hartu eta etxera joan zaitezke nahi baduzue. Ongi izan, eta gozatu, eta nizuekin joango naiz, guazen! Primeran, Txibitón, primeran. Zuek zaudete, jarri hemen erdian jarri. Horaxe, ni alde honetan, oen etorriko da Mirrita. Disimulatu, Pontxo! Zer, Mirri? Txarpindun itxateko, prest! Bai. Ba, dena prest badago, ni ere prest nago. Gauza bat pentsatu dugu, Txiribiton izango dela epailea hemen tramparik egon ez dadin. Ados? Epaile potolo xamar, rodi xamar. Ba, prest badin badago, hasi gaitezke, Txiribiton. Hau larria da, Txiribiton lagundu idak Mirri hemen etzaten. Hain larritasunetan, horena, isi arbulantziaren beharra dugu, ea? Isi arbulantzia, meserez! Isiar, oso larri dago. Ea zer egiten duzun? Hori zer da? Hau, ik merezi duena, antitetanikoa, Mirri. Antimirritanikoa? Lasai, Mirri, lasai. Intizio txiki hau jarriko dizut. Gero, haundi hau sartzean minik ez egiteko. Hori hartu baino lehenago, nire azken hitzak esan nahi ditut. Mesedez, nentzun. Nire azken hitza. Agur! Ikusi duzue nola lortu dugun Mirrik hemendik alde egitea, derrepentean desagertzea. Eta hori egia esan, hori magia da. Baina magia kontutan Euskal Herrian onena nor dugu? Txan magoa! Eman dezaiogun bada, txalo handi bat, Txani! Beno, magia ikusteko prest? Hoi
da, hobeto esan da, txundituta gelitzeko prest? Aho zabali gelitzeko prest? Flipatzeko prest? Bai? Oso ondo, baina hasi horretik, bi elemento bar ditut. Elemento, ez delinkuentiak, ez, elementuak. Muki zapi bat behar dut. Emakumezko bat eta gizonezko beste bat. Nahez dutela. Ez, paperezkoak ez papera da maiti. Adibidez, eskarrik asko, muki zapi bat eta gizonezko beste bat, txuria. Ai, baukazu? Eskerrik asko, hoi da bitu no daude. Gaitatxo! Auro, telebistan gaudela, eta ez enteguten bola. Eskerrik asko, oso ondo. Mukik, ez, Jontxo, peatu. Eskerrik asko. Bueno, bi zapi, bi elemento, baina hirugarren elemento bat beharko dugu. Barkatu, izena? Jon, etorri pixa, Jon, altxa, utzi horrekandola, eta venga. Guazen, magitea, bero bat, eskua, Jon, mesedez, korrika. Guazen, eskerrik asko. Eskerrik asko. Hoi da, prest magiiteko? Bai, noski. Igo, Jon, mesedez. Oso ondo pasako deula, Jontxo. Eskerrik asko. Jon pentsatzen nahi da, Jontxo, non sartu naiz. Txorakeri bat, besterik ez dugu egin. Bai, pixkatatzea, hor gelituko zea. Jon, zeuretzako emakumezko zapia, eta Txanek zapi txuria hartuko du. Hartu zapia, oso ondo. Bueno, magia, doktore txukun eta fina iteko lehenik elementuak erakutsi bardia. Osea, eskatuko nizuke, Jon, nere pausoak jarraitzeko. Eta nere hitzak errepikatzeko. Beraz, horrela hartu zapia, oso ondo. Zer da, lehen da biziko aldiz? Horrelako haitetzula? Ba, hau da estiloa, Adi, ezerrez hemendik! Denok, ezerrez hemendik, oso ondo. Ezerrez handik? Ezerrez inundik. Oso ondo, izena esan diazu? Jon, memoria hona dokazu, Oso ondo. Adi, zapia. Erakutsiko bialdikan. Oain, adibidez gizonezkoa, beak utzi dit, gizona utzi zapia, eta ni baimena eskatuko diot. Mesedez jauna, utziko aldiazu zapia magia iteko, hobeto esan da, gero errepikatu, Mesedez jauna, utziko aldiazu zapia, magia, ilusionismoa, eta goi mailako prestidigitazioa iteko, bai? Eskerrik asko. Oain, Andereari eskatu nun dago, hortxe dago, Anderea, bai, bosgarren filan. Ilusionismo, ez, baimena eskatuko dio, utziko aldi guzu zapia, bai, eskerrik asko. Bueno, zapi txuri bat, eta loredun zapi arroxa, bai? Bueno, bi zapi hartu, lehen da biziko elementuak, oso ondo ikusita daude. Bigarren elementua, alde batedik karta bat, hartu karta, horrela, eta goraitzeak. Frogatu behar dugu, goraitzeak ondo mozten dutela. Eta goraitzeak ondo moztu dute, frogatu, hartu, aidean, moztu karta, oso ondo. Oain Jonek, karta moztuko du. Nola, ez, zer. Ez dala irikitzen, agian trabatuko zan. Bai, irikitzen da, bueno, irikita utziko, oain bai, Jon, moztu. Oida, oain, Jonek moztuko du. Nola ezin dezake, nola. Gogorra da, hola? Zer gertatzen da, ez zara mago izango? Eta gizan, oso ondo. Adi, txoin, aldatuko ditugu, oain bai, Jon. Oain bai, goraitzeak, hartu goraitzeak, eta moztu. Oain bai. Jon, ez zara magoa, desastre bat zara, launa! Adi, txoin, Jon, lasai, lortuko dugu, geldikor. Zeren eta, Jon, oain, honetan bai. Hartu goraitzeak, eta moztu haidean, alto, denak ikusi dezat, moztu? Jontxo, eta moztu du, noski baiet. Oso ondo, Jon, goraitzeak funtzionatzen dute, ondo? Bueno, kartak alde batera, goraitzeak, eta hain ze falta zaigu, zapiak, nu utzi ditugu zapiak, hemen daude, oso ondo. Larroxa zuretzako goraitzeak mesedez, oantxe erabiliko ditugu, eta beltza. Baimena eskatu dugu, ondo? Oain, eskumuturra itxiko du horrela, eta zapia gainean. Eskumuturra hau. Oso ondo, Jon, utzi, harrapatu gabe, oso ondo! Beitxu, Jon, zapiaren erditik hartuko dugu horrela, hartu, zapiaren erditik,
Otsongi eta... Agur, jaunak. Txorakeri batez, eskumuturrean itxita utzi. Horrela, eskumuturrean utzi. Bai, ez, erdia, baitu, esplikatuko izut, horrela, eta bain eskumuturren hartu horrela, oso ondo. Eta punta goitikan atera, oso ondo atera, oso ondo, oida, Jon, ulertzen da? Ulertzen da? Eta bain, magiari ekingo diogu, Adi, Jon, zeure goraizeak hartu, Txanek beriak hartuko ditu, eta bat, bi, hiru esan ez da deno zenbatuko ditugu, biok batera, moztuko dugu, ondo? Aurrera, bat! Bi eta hiru. Moztuta. Baina Jonek eta gero da, bere goraizea trukatuta. Jon. Edo Joni. Jon! Baina benetan moztu dezuta. Ez, goraizea trukatuta zaudela. Ze jontxo. A ber, atera pixka gehiago ez. Bueno, nahikoa. Ondo mozten dute? Bai? Bai. Jon, hartu. Lasai, gizona. Ez prekupatu zen eta hau magia da. Bai? Emakumea hasi zaitez prekupatzen. Bueno, gaur, denbora arazoak direla eta saioa bakarrik zapi batekin egingo dugu. Bueno, Jon, zu eta gi, baina ni pixak gehiago moztuko, Oso ondo, bueno, moztu dugu oso ondo, adi. Bueno, ez du nahi sartuta, adi, beitu, zer egingo dugu, goraizeak mesedez, eta orain, puntxak sartu baruraka, adi. Oain, oso ondo, sartu. Saiatuko gara magia egiten, denok Euskal Herriko hitz magikoak alegia, artxila, murtxila, era berean boltsikotik, hautsun magikoak hartu eta banatuko ditut. Eta benetan magian sinisten balin badegu, zapia, zulodun zapia, konponduko da. Gero, ni nire kamerino ajungo nez, eta hemen Jone errepikatuko du, eta bueno, mirari bat sortzen bali bada, alasai, lehenik Txanek ingo du, bai? Beitu, Bat, bi, zuk ez, itxoin, bi, eta hiru, artxila, murtxila. Eta, zapia oso. Eskarrik asko basauri, bihotze, zainea, eskarrik asko, oso ondo. Bueno, adi, oain bai, zapia, nola hementxe dago, laguna, hartazu zapia, ondo osorik, eskarrik asko. Bueno, oain, Jon, nik esan dakua, nik banua, bakizu, hauts magikoak, bueno, lagunduko diogu? Dena batera, hartu hauts magikoa boltsikotikan, hoi, imaginazioa irudimena behar da, hartu boltsikotik hauts magikoak, zeure boltsikotik. Hoi da, magia sinistu behar da, bestela jai daukagu. Eskumuturra horrela, beste eskua gainean, eta denok bat biru eta Euskal Herriko hitz magikoak ozenki, Eta era berean zabalduz ditzazu, Bat, bi eta hiru, artxila, mortxila eta txarantreok, zapuztutako zapia, iriki, Ikatxondo gutxigo, Agian. Gaina, kriston zulo eta punteri txarra, Ditxon berri bengo dugu, baina noin bai, denok ozenki eta karraxiz. Hartu berriro eskuan, nere hautsu magikoak erabilko ditugu, eta dena batera, altxa, bat, bi eta hiru, artxila, mortxili, iriki ezazu mesedez, eta denok ikusi ezaten, berdin jarraitzen du larretu. Bueno, benetan, itxoin, a ber, norena zapia. Betxo, Andereño, barkatu. Betxo, gauzatxo bat ingo dugu. Normalia jendia mukizapia ateratzekoan, ja tolestatuta ateratzen du. Eta mukiak kendu eta gitxo, funtzionatzen du. Baino, horrela modu txarronetan etxeaz bueltatzeko, hau aparte, zapia apartez, oparituko izut, pendulo, itxoin, nondakani, adi, bai! Zer da? Pendulo magikoa! Jon, hartu zazu zapia, bai, puskauta barruraka, heldu ondo, eta pendulo magiko alde batetik, beste aldetik zapia, beste eskuarekin pendula hartu, eta hau bai, benetan ilusioa ingo dizu dala, harti,
zapiaren. Bueno, gero etxian, jostorratzez, denboa badaukagu josteko, oso ondo, hemen daukazu, zeure, hor jarriko ditugu, sartu ondo, hor, barrun, oso ondo, hauts magikoak ebai bota, itxoin! Hauts magikoak ez ditugu erabili kasu honetan, ez? Erabili ditugu? Ez! Magian sinisten dugu basauri! Bat deno batera! Bat! Bi! Eta 3! Artxida! Mortxida! Zabaldu itzazu eta benetan, ia kapaz izan geha, mirari bat sortzeko. Iriki pixkanaka. Ez. Iriki izazu? Ez zula, ez, oin. Bai. Osorik! Jotxo! Jon, bostekoa, eskarrik asko, voltatuko jotzu Mercedes Tapia. Eskarrik asko, Jon, bihotzez baina. Txalo, Hola, mutiko bazarka. Bueno, basauri, guztua! Venga! Agur eta horrengo arte. Zer, gorputza mugitzeko prest? Denok dantzatzeko gogoz? Aizu, guk horretarako badaukagu erremedio aproposa. Zer? Jopela txibiton, ogitartekoa ez. Dantzatzeko daukagu abesti paregabea. Aberei animaliei eskenitako abestia. Animalien kantua! Ea, deno gurekin kantan, zalantzan. Herri batean ikusi dendik, tximutxa gitarra jotzen, arkako sua berriz tangoa, zorriarekin dantzatzen. Euli mandoa, ezarriakin, kanta polita kantatzen, eta eulitxo, sudurru zebat, haientzat dirua biltzen. Plazazar baten erdian zuten beren funtzioa egin, 8 hasirikan beren sinfonia ederrarekin, han zituzten lau obertura introduzioarekin, kontentu xamar jendea laja zuten kontzertuarekin. Funtzioa dirigitu zuen tximutxak ederki xamar, batuta zilarra esko batekin sentimentuz eta azkar, pianoetan ere atzaparra ez zuen bada hain xakar, Urañako direktoreak Parisen ez dira amar. Alkarturikan joan ziran danak, herri hartatik bestera, beren instrumentu guztiekin, kontzertuak ematera. Hango jendea, tristez begona, arras konsolatutzera, da beren buru entzatzateko, dirua irabaztera. Oso gustora ikusten zaituztet. Bai, oso gustura. Basaurin posposi gainera. Bai, noski. Aizue, eta aseran atzen duten basaioan parte hartu nahi. Begira, dena den, barrebusa etxean goxo sofan etzanda edo xerita lasai ikusi dezazuen bideoan grabatu dizuet. Jo, penas, banoa korrika ikustera. Mirri. Eta ez alditu basauriko lagunak agurtu behar, ala zer? Bai horixe, agur, presasoa! Bueno, lagunok, datorren astean gurekin egon nahi baduzue, elgoi gartik arituko gatzezkitzu ordura arte, zoriontxoak izan. Agur basauritarrak!